Eta gaur hastelen sakratua Gerena Plat emankizunarena. Atxaldeon, Dominik! Kaixo Arantxa, kaixo entzuleak. Ez zira bakarrik biztan da, guziz bezala gaur ere, zurekiran. Horra ditugu Pista Flash eta Christophe Lambert. Bai, egunon. Laster kantu bat entzunen dugu, bainan lehenik, usaian bezala, zuen berriekin hasten gira, Pista Flash zuri. Egunon Arantxa eta entzule guziak. Aldapeko sagarraren adagaren puntaren den txoriak, jakin nahi du norrek kantatzen duen kantu hori, bere izatea kantari horren eskudelako. Euskararen jatorria aztertzen du Durangoko azokan aterako den liburu batek. Liburuan johatua den teoria horren arabera, Euskararen lehen aztarnek 1700 milioi urte dituzte. Hau da, lurra formatzen hasi zenean Big Bangaren ondoren. Garaian tokanoka zari omen ziren. Zudmin enpresak urre miaketa lana abiatu du kanbon, eta jadanik urrezko hortz bat eta 5 lepoko atseman ditu lezakazia zaharretxean. Bake prozesuan girenez, ikastolek armatrebatze eta bomba fabrikazio klaseak gelditu dituzte. Jean Lazalek iniziatiba hori txalotu du. Gusto onaren gorte gorenak jakinarazi du Libdebak ez direla gehiago onartuak izanen 2018an. Mikel Goñiren auzian, konplize bezala auziperatua izan denetik, han etxegoien Pirineo Atlantikoetako ostatuetan sartzeko debekua ukandu. Durangoko azokan berrikuntza hainitza horten. Eroski bat, 2 hotel eta kasino bat eraiki dute barnean. Antolatzaileak errandute euskoa bakarrik erabiltzen alko dela. Amets Arzaius berriz atxilotua izan da Lanuba diskotekatik atera denean. Drogatua eta alkoholizatua, Arzaiusek Euskal Herriko bertso txapelketako beste parte hartzaileak insultatu eta mehatxatu ditu. Bukatu du eganez, berak gutienez lehen agurrak egiazkiz improvisatzen dituela. Alferren klubak eta prokrastinatzaileen alkarteak ekitaldi publiko bat antolatu du atzo Baionan. Anulatua izan da antolatzaileak ez baitira agertu. Pastoral topaketa! Pastoralaren frikia zera? Abenduaren 15, 16 eta 17an, Barakaldoko bekean! Pastoral Encounter! Asteburu guzian erakusketak, standak, txulula tailerrak, cosplay txapelketak. Pastoral Rencontre! Asteburu osoan, pastorala marratoia! ETBek azken 30 urteetan grabatutako pastorala guzien proiektzioa. 113 ordu jarraian, pausarik gabe! Gorgome pastoral! Alaxe, beraz, gaurko berriak gauzainitz pasadirela asteburu untan, Dominik. Altxabiotzak Amets Arzaius. Arantxa, badakizu entzuleak bezala, Durangoko azoka heldu dela, tarrapataka, eta, karia hortara, disko berri frango entzuten alko ditugula han, eta publizitate bat egin behar dugu. Porrotxek, bakarlari gisa bezala, diska bat ateratu nahi baitzuen Durangoko azokan. Porrotx, Piritx, Porrotx, Marimototx, Bai, baina aldiuntan bakarlari gisa, eta ordean, erran behar da, lan hori, edo diska berri hori aurkeztu baino lehen Durangon, nahi izan duela, lasarten egin aurkezpen bat lehenago, kontzertu batetan, eta funtsian ni gomitatua izaniz kontzertu hortarat. Normal. Kontzertua zelarik joan den ostiral atxaldean. Ordean pixka bat esplikatzeko nor den Porrotx, erran behar da, astapenetik edukazio errikoia egiten duela haurrentzat, baita ere helduentzat, eta disko bakotxetan tema bat hautatzen dutela, aldiuntan tema nagusia zelarik gizarte kontsumista. Ordean, aipatzen dugun kontzertu hori nik grabatu dut eta entzunen dugu kontzertuaren 2. kantua, eta kantua hiltegieri buruz egina izan da, entzunen dugu segidan, Txitxiaren lagunak. Aupa! Amak erosi! Estekaxea! Dende
Nik etortzen ote da. Hiltegitik heldu da. Zu, ontsa azteko, kipitxo. Noritzen dute porrotz. Urramako bilotxak. Ta zerriño muñoak. Hiltegietan, sakrifikatzen da, amak betetzeko frigoa. Hiltegietan, sakrifikatzen da. Hiltegietan, sakrifikatzen da, amak betetzeko frigoa. Aupa, txitxiaren lagunaren kluba. Kusiko duzu orain, nola egiten dugun lomoa. Marimotot, egarri zerria bizirik. Ni zerri jatorra. Zergatik. Orain, hilko dugu zerria. Zer? Otoi. Mikel, hartu labana, sartu jozu, lepo azpian. Bai, kantua hor moztuko dugu, zeren eta aski terriblea bilakatzen da Gordina kontzertua. da, Bai, terriblea, baina hori egan aintzin behar da, alaike kantori bere kontestuan berriz ezari. Ala nola, disko hori atera zuen gizarte kontsumoari buruz. Beraz, aurre esplikatzeko pixka bat nola martxan den gure gizartea. Eta kontzertu horren lehen partea, beraz, zen agroindustriari buruz. Lehen kantua bota duelarik, Monsantoren gaineko kantu bat, porotxek deserbatzaile batekin urrundepa bota du publikoaren gainean. Lehen lehoan ziren aurrek begiak ere orduko, sekuritateak atera izan behar ditu eta ospitalera eraman. Bon, deia, zalantza giro bat sortu zuen kontzertu astapen horrek erran behar da. Baina, entzun dugun kantuan, beraz, bigarren kantuan, hor da zinezko eskandalua agertu. Dominik berba argitzen dituzuren gai, bai. Ni nintzen, eta ikusi dutana aski berezia izan da, aski terriblea. Zenta entzun dugun zatia eta gero aski fite gelitu zuten kontzertua. Zerria hilondotik, publikotik neska bat iganarazi dute holtza gainean, eta zerriaren odola edanaraztea entxeatu dira neskatuari. Benetan. Eta bon, ez da luzatu, zeren eta neskatuaren gurasoak igandira bakatu emozioa da, igandira esena gainerat eta biztan dena hartu dute neska besoetatik eta eraman dute kanpora. Eta funtsean hori egin dute hor ziren guraso guziek beren aurrekin kanporat eraman dituzte eta hortan da kontzertua edo eskandalo hori bukatu. Gero, egia erran horrekiko nik uste dut gure mundua ez dela josa ere eta aurrek mereziutela ikustean ora doazen bizitzan pixka bat. Jonde parekin bista galdu dutenek ez dute menturaz gauzan dirik ikusten, ez? Jakizan zu arantxa aur guzi horrek indemnizatuak izan direla laike. Oteiza etxeko 50 kilo lukinka kontserroak handitu famili bakotsak. Eta bai. Badakizu zer? Olentzero ez da existitzen. Beraz, egu berriko pariak nahi badituzu, zatoz zure gurasoekin Toys Rizera! Père Noël est sur le toit. Bayonako Toys Riz. La goutte au nez. Olentzerok, bere lana ez baitu egiten. Chaque fois que la goutte choisit. Baitamek antzez dezaten, erraiezu. Dirurik gabe, ez egu berririk. C'est Marseille uniquement. Hori dena jakinik, hala ere berdin asteburuko eskandalu horren ondotik oberena da porrotx bera deitzea eta hortxetan dugu gurekilan telefonaren beste aldean. Porrotx, egunon? Kaixo lagunok, kanta bat kanta dezagun. Maite zaitut, maite zaitut, pila patata tortilla. Ez, porrotx, kaixo, deitzen zaitugu, edo joan den ostiraleko gertakaria hitz egiteko. Zergaitik eskandaloa hainurun joan da, behar dugu jakintzen, eta ez dugu erran bostean, baina Durangoko azokan saldu nahi zinituzten diskoak, salmentatik ateratu dituzie ulertu dutan ez. Horrek badu arrazoin bat, ze gertatu da?
Ba ezakit, Dominik, nik ezakit. Musika modernoa, umek gaur ez dute ulertzen, eta horregatik, ezakit, benetan, baina benena kantatzea. Binga, denok elgarrikin. Maite zaitut, maite zaitut. Porotx, bai. Hemen Christophe Lambert, zen galiteko gehiago, ez duzu uste skandalo hori hor performantziagatik dela? Egan ditut xerilketa, odola edanarazi hori guzia, rundopa ere. Ez dakit nola bizi izan duzu hori zure performantziaren kritikaz, eta ez dela horren gatik kontzertua gelditu. Ez dakit nik, baina, nabaduzu, umeri dana azaldu behar da. Ulertze duzu, Kristof? Hori da. Eta orain, zer da zure etorkizuna? Etorkizuna kantua da. Venga, kanta dizagun. Maite zaitut. Ados, Porotx, ikusten dugu kantatzeko xedearekin zirela beti, arrazoin duzu, azken hitz bat, zuretako. Eskerrik asko, Dominik, eta maite zaituztet pila patata tortilla, eta elgarrekin kanta bat kantatuko dugu. Maite zaitut, maite zaitut. Bo, Porotxen geroa ez dakitzoin izango den, behintzat bere disko berria Durangoko azokan, azkenean ez da izango ez? Hala da, jantza, gaurko skupa. Bai, salmentatik kanu dituzte, hori da. Bere izo, pairazo triste bilakatzen da, gure Porotx. Ez triste, ez ustez behar dugu babestu, egin dutena astapenetik biziki hona da, ni entzule fidela egoiten txegituko dut. Proposatzen dut entzuler ere diru bilketa bat egitea, baduenak iniziatiba, horako zait berba sortzea. Crowdfunding bat? Crowdfunding hori modan baita, eta ene ustez gure Porotxek berrikuntzak proposatzen dizkigu, oraindik. Porotxek merezi baitu. Hori segur. Ebe untxa horrekin agurtzen gira, Gerrena Plat hilabetero hemen, hitz eta putzen, Dominik Pistaflash eta Christophe Lambert. Erroiterazten dutala ere nik kontzertua piratatu dutala eta saltzen aldutala ene kondu. Artuko izut disko bat. Zuretzat doainik. Esker Dominik. Adio! Adi! Adio!